saioarekin hasiko gara, lehenengo taldekideak Berri Txarrak taldearen ikusi arte kantuarekin datoz, gitarra imaginarioak primeran jotzen dituzte, eta benetako rock izarrak ematen dute, txalo bero-bero bat eurendako badatoz eta! Apa kuadria! Bueno, bueno, ze txalo zaparra da! Jarri zuen lekuetan. Venga, txalo, ia guztiok! Galditu ginen eta ezinen agertu, eta gero gainera ezen ilan daitu. Baina berdin dudala, nik etxaitut maite, nire esaskut ezberak eta ikusi arte. Hori, hori! Venga, txaloie! Bueno, txalo bero-beroa! Gure rockero hauentzat, eh? Bueno. Super rock! Etorri ona, etorri! Etorri, aurrera, aurrera! Super... Baina, begira, eta aurrera! Super rock, gure rockeroak! Zemuz joan da kanta? Ondo! Ondo, ez da? Kanta oso potentea, eh? Bai. Ezagutzen zenuten aurretik edo ez? Bai. Edo berria, bai, zu bai? Bai. Eta letra ere bai? Ez. Ez, letra ez. Eta, bueno, a ber, dantza hori, pauso horiek, ze, zuek asmatu dituzu edo nola, nola jonda? Batzuk bai, batzuk ez. Hau, gitarrarena nik hau ikusi dut, hau molatu zait pila bat. Hori ze, asmatu duzu zuek? Bai. Bai, du, oso ona, eh? Bueno, eta badakitere etorri direla ze, irakasle batzuk, ez? Zue ikustera, non daude, a ber? Raul eta Julen. Ditu, agurtu. Kaixo, kaixo. Oso ondo, karo ze, haiekin entzaiatu duzu ere bai? Bai. Bai, non, klasean? Bai. Bai. Musikan? Bai. Patioan? Bai. Eta pasilloetan? Bai. Eta jantokian ere bai? Bai. Ah, jantokian zuez. Supira egiten zenuen. Oso ondo, bueno, pues, hasiera paregabea gure saio honi, amaia, ikusten duzu moduan. Bai, hoxe, txalo bero-bero bat, bozkotu honen dako, primeran ibili dira ez da, ez da, eri? Horri gurekin. Oso ondo. Oso ondo, guazen. Hori da, primeran.